Mundua isiltzen denean, jakingo dugu nora joan. Bitartean inguruan edo izaretan galduta. Zuk badakizu nola den larun bat gau ilun horren oihartzuna entzutea. Aurpegia paintzen du barruan dugun aldatuko balu bezala. Ez galdetu noiz arte iraungo duen. Begiak ez digute erakusten dagoen guztia. Bakarrik ez gaudenean beste leku hobe baten bila. Tamalkoak pasailean oro